Ertzaintzak 20 komisari berri ditu, gaur bere kredentzial ofiziala jaso dituzte. Hemendik aurrera, kargu hauek hiritarren segurtasuna zaintzeaz eta hobetzeaz gain, erabakiak hartu behar izango dituzte, batez ere baliabide pertsonalak zein materialak era hoberenean moldatzeko. 20 agenten artean, emakume bat kategoria honetara heldu den bakarra momentuz. Deialdi hau herri izango saiak egin duen formazio, promozio eta estabilitate politikaren ezinbestekoa da.